ikusten da, 4% jaitsiera dagoela pertsonalean, eta ez da EITB talde osoaren adar batik dagokion jaitsiera bat, baizik eta talde guztian islatzen den, edo talde guztiari eragiten dion jaitsiera bat da, eta guk uste dugu horrek esan nahi duela, erabat argi ez dagoelako, eta zuzendaritzak berak ere argibide gehiago ematen ez dituelako, uste dugu jaitsiera horrek suposatuko duela lanpostuen galera bat, eta lanpostuen galera hori uste dugu izango dela behar ez den lekuan. Eta zer esan nahi dut esaten dugunean behar ez den lekuan, alde batetik hori askotan implikatu nahi zaiola balizko ope bati, edo lanpostu publikoen eskaintza bati, ez dago inolaz ere argi eskaintza hori egingo den edo ez den egingo, eta beste alde batetik uste dugu ez dagoela bat ere argi bere garaian, eta Euskal Herria Bildu aldeko bozkaz defendatu zuen goi-karguak murrizteko planaren nondik norakoak eta plan horren bilakaera ere jasotzen